Eta nola ez, Lasarte ere epatu behar dugu. Lasarte jarritako mutizar bati entzuko ditugu erango. Etxe azpiko aldapan, pausu ematen du bakan, gizarakoa hori biltzen da asto baten plantan. Etxeratzen da lauankan, atiak jotzen du kankan, horrek gorputzak astigatzen du buruaren faltan. Etxeratzen da lauankan, atiak jotzen du kankan, horrek gorputzak astigatzen du buruaren faltan. Ditxosozko edariak ditu pena ugariak, ez dirondo konpondutzen gizonak abilak. Nazten ditu memoriak, gero nunai aberiak, oidala medio makinatxo bat dira geroriak. Oidala medio makinatxo bat dira eroriak.